Iñigo Magunagoikoetxea, Gernika Lumoko Turismo Zinegotziak, Amaia Garzia, Gernika Lumoko Turismo Bulegoko zuzendariak eta Zaiobarri jatetxeko Eneko Ordorikak, Udalerriko 2019ko turismo datuak eta jatetxe eta pintxoen gida aurkeztu dituzte. Turismo datuei dagokionez, balantze positibo egin dute turismo bulegotik eta foru hiribilduaren eskaintza zabala nabarmendu dute. Datu esanguratsu modura, bisitariek urteko bisa esoi jakinetan planeatzen dute Gernika Lumora bidaia. Apirilaren bukaera aldera, bombardaketaren urteurrenarekin batera eta abuztuan herriko jaiekin batera. Gida gastronomikoari buruz, udalerriko produktu bereizgarriak diren piperra, indabak eta pintxoak edo txakolinak nabarmendu dituzte eta pintxotan nola ibili ere badator gida honetan. Gernika hitzan munduan topaten dugu Google Trendsen. Eta Google Trends da tresna bat emoten dozkuna aukera bat topateko terminoa, hitz bat mundu mailan eta gure kasuan hor ikusten duzu goikomandan zelan dakarren Gernika, municipio de España. Eremua topa dugu zelan topaten da Gernika, municipio de España mundu osoan eta emondozkun datoa da por motivación de viaje da urrengoa. Gernika hitza dauzinin topaten, herri moduen eta bidaiatzeko, dauz momento klabe bi urtian zehar bilaketa hori hitzen dana munduan. Bata da abuztuan, normalean Gernikeko jaizekaz lotuta dauena, eta bestea da bombardaketaren urte hurrenean. Eta hori datua ikusten da, adibidez, abuztuko Bermioko, Gernikako jaizetan eitzen dizen bilaketak, hori momentua 130 hobetu da munduan egiten dizen termino horren bilaketak munduan. 2016tik eta gaur egunera. Eta gero hori alderatuten badugun bombardaketaren urteurrenagaz, 2017 esan zen 80. urteurrena bombardaketakoa. Eta hor bilaketak esan zien 168koak. Eta datu hori aurten, 82. urteurrena izan dana, ez izan arren urteurren potolo bat be, 103 hobetu da. Horregaz guztizega zer da ikusten duguna. Gernika marka munduen existi duten dala. Ze bilaketak egiten dire, bai Ipar Ameriketatik, Ego Amerika, gero bai egiten da bilaketak Australiatik, Japonetik, Europa osotik, eta nola ez, Espainiatik. Eta honegaz, jarraitzuko dugu behin turista planifike dauie euren bidaia, aiegaten dizen inerrira, zelan aiegaten diez turistek. Normalien aiegaten diez bere autoan. 89 etorten diez euren ibilgailua erabiliz, eta 11 garraio publikoan. Eta kasu honetan, pentsa behar dugu adibidez, abuztuko egun baten hori zer da Gernikentzako, auto asko edo auto gitxi. Abuztuko egun baten, jente gehizen datorren egunean, Gernikara heltzen direz 224 ibilgailu. Hau kontutan hartu behar dugu, doako parkinetan dauzela 1553 aparkaleku. Orduan, inpaktua oso bajue da. Gero hau berau, ikusiko dugu, eroan da, zein dan egunik bizitatuena. Betiko moduen, astelenak diez, Gernikara jente gehizen etorten dan egune. Eta bataz beste urtien zehar, etorten diez, 300 piko lagun, 350 lagun. Baina hau eroten badugun, abuztuko astelen batera, Gernikatik ibiltzen egoten diez 1300 lagun. Eta merkatuko orduetan, 11 eta ordu batetara, hor egoten diez 500 lagun inguru, herriko terrazatan zeo zer hartzen, erosketak eitzen bai merkatuan eta herriko dendatan, bazkaltzen bebai herri zen, eta nola ez bebai, adibidez, batzarretzea behigiritze dau, eta hori be bizita bat izaten da derrigorra. Eta orain pasako gara, ikusten, zer gertatu da turismo bulegoko zerbitzuan. Hemendik, leko honetatik zenbat lagun pasa diren, urtien zehar, pasa diez 74.000 lagun. Gitzi gora bera pasadan urteko antzeko datuak. Eta horretatik, 71% esan dira estatukoak, hau da, euskaldunek eta estatu mailatik etorritakoak.
eta beste 38% zen dire atzerritarrak. Horren prozedentzia analizeta, dakogu gauzek apurtzu bete aldatu diez. Hor dakogu frantzesak betiko moduen dizena lehenguak etorten direna, alemanak gerota gehiago datozena, estatu batuarrak 3. postuak endutzoie erresumar batuako jentiari, eta hori ongar apurtzu eta analizetan igual Brexitak euki aldauela bere zerikusia, eta hortik gero gorakada itzela okin dauena mundu mailako herri bat hartunde kontutan da Argentina. Argentinatik gero eta gehiago etorri dire, eta bebai aipatu dugu Japon. Ze japonesak Gernikara dabiltzi etorten azkenengoko 20 urteetan. Gaur abesten dugun, liburuzka hau da, bertan, liburuzka batu dugu Gernikalumoko turismo bulegoak eta Gernikalumoko ostalaritzak elkarlanien. Liburuzka honen, 40.000 ale argitaratuko duguz, 4 hizkuntzatan, gazteleraz, euskeraz, frantsesez eta ingelesez. Liburuzka bakoitza, hizkuntza baten egongo da, eta ikusten duzu moden, portada bikoitza deko. Alde batetik, pintxo eta pintxo tabernu aurkeztuko dire, eta bestatetik jatetxeak. Esan, liburuzka honen garapenin, Gernikalumoko 29 estabezimentuk hartu dabe parte, 18 jatetxe tradizionalek eta 21 taberna pintxok. Hau da, Gernikalumoko eskaintzaren, uneko 50 baina kurtsu gehiago. Behin, hasitxeia, jatetxein atalagaz hasitxe, denik eta behin, zer jarri dugu? Gernikaluma datorren, turista batek, bizitari batek, zer probatu biko leke Gernikalumo itxi aurretik. Denik eta behin, Gernikalumoko piperrak, ez da? Marka bada, ezagune, Euskal Herri zein Europa mailan, Gernikalumoko piperra, eta edo zein Baskaritan, izen alko zan, entrante moduen hori proposatzen dutxegu. Ostean, neguza zoien, Gernikalumoko jaba plater bat. Ikus daiteko moduen, plater tipikoa eta garaienetan esan guratzuen. Gernikalumon, beste plater bat, izen antikoen eta urtietan bere ospien, Eukidamena da gaur bere egun mantentzen dela, makaiagoen. Oso plater tradizionala eta Gernikan eskintzen da hiruetara. Bai bizkaitxarrera, bai pilpilien zein ajoarera. Eta gero, euskal tradizioaz balotute, poster gisa, zer proposatuko inke, hemen aurkezten dugun menua bizteko, Idiazabaleko gazta. Gure ingurutan bebadeko guz, Idiazabaleko gaztaren ikoizle batzuk, eta hori zeu zan. Eta jateko guzti hau, segaz mairatute. Bizkaiko txako ginenaz. Gerniken zen ingurutan oso ekoizle ona dekoguz, sarize pekuida bezenak, asko eta asko, eta gauze da guk bizitarei proposatuko dutzegun, menu bet, eta bintzat, euren artien, 2 edo 3 alda bezala, probe dizita. Hau da, jatetzen atalin, arkituko daben lehen informazioen. Ostin zer dator, Gernikalumoko jatetxe ezberdinen fitxak. Fitxa horretan ze informazio deke? Jatetxe horretan, 6 hizkuntzatan alda bezen, atendidu. Hori de, guri turistek hemen, galdetzen dozkuen informazio garrantzitsu behar. Horren ostean, jatetxe horren argazki behar, kokapena, telefonoa, eta berezitasun batzuk. Adibidez, terrazan, bazkaltzeko gaitasune dagoen edo ez. Baitxe, ezin duetzako, deken ikusgarritasun maila. Eta, taberna bakoitzak, jatetxe bakoitzak edukiko dugu, berentzat esango ratzudan zerbait, menuaren prezioa edo zeinen jatetxe horren espezia ere. Amaiak esan daen moduen, guk hemen egiten dugun galdetegietatik, datozen bizitari gehienik galdetegi bat pasetan dutzugu jakitzeko turista bakoitzaren bere berri zain eta bere gustuak, azken aldi zen, asko galdetzen dozkue, guretzat hain ohikoak ez diren jaki batzuetaz. Zintzu dira jaki horrek, hamburguesak eta pizza. Horraitxik gure jatetzen atalin be, atal berezi batean aurkezten duguz, hamburguesak eta pizzak eskaintzen da bezen, jatetziek. Hau izango zan, jatetzen atala. Liburuzkari buelta emanez, aurkitzen dugu pintxen atala, eta bertan, lehenengo aurkezpenean, zer jartzen dugu? Guretzat euskal kultura nahi ohikoa da, pintxotan aritzie, zertan datzan, ez da? Atzo bertan, Euskadiko egunkari baten irakurtzen eban,
zelan Bilbon be, guk identifiketa dekun moden, euren identifiketa dekela, turista askok bisitatzen da benean, Euskal Herrizek, eurentzat eurendeken percepzioa pintxotan joatin da, taberna batean hartu 5-6 pintxo, jesartzi eta bertan jati. Hori arazoa, Bilboko turismo bera, identifiketa dekena, gupe identifiketa dekogu, eta aurkezpen txikitxo bat indogu, esanez, zerran pintxotan aritzi. 4-3 ohar, adibidez, pintxotan aritzi dara, 3-4 taberna bisitatzea, eta taberna bakotzien pintxo bat hori jatie, edari bategaz laguntzen. Guk hemen, poten eitzen dut zegoen.